Pilo bat gustau jatela, liburu, disfrutauen jot. Diferenti da, ez da oitxuten hauen gaire. Horregatik gulasieran gehiak kostau jaten. Pertsonaji super ondo sortute da, eta hori da emigrante bat, bisigogorra dekona, liburu honetan Bartzelonan dauena, eta estekona dirurik, estekona zelan bierrikein, da beran bizitzi aurrera eruteko, egunerokotasunin diru topau bidau, da bizitze topau bidau. Eta zen igerrik jozu, hasieratik konektutu zu pertsonajigaz. Zer originala, desberdina topatzen saiatu nintzen, bitu, etorkin ilegal bat, batera pisu baten bizi dana, da ze detektibantzeko zerbait bihurtzen dana, eta lehenengo izan emeretik kamera proba bat, bizirik itzin eban, jakina, eta zentari guztaiakon, edo zer, eta zu arrakazta hundia, eukioan novelak. Sumatunean hori, jenteak estimu hartu utzola tipuni personaje honi, eta jarrituko dut. Eta azken abitu, 11. aldunaz, ezin dugu espolirrek egin jakin, ezin dugu kontatu holan gehi, ni beratzea bilatzen dut, eta neban imaginatuko nik azieran 11 izango zirenik, eba. Liburu ez tala bakarrik abentura, kritika soziala be badala. Eta nahi bozue gehiago jakin, da gustau bezatzu oin ben jogun berba, batemak eta hori dana, irakurri liburu da disfrutau benetan esatetzuet.